ari gara, eta interkulturalitatearen eguna aurkeztuko dizuegu. Badakizue, astean zehar liburuaren eguna dela eta ekintza ezberdinak prestatuko ditugula. Hasieran, interkulturalitatearen eguna ospatuko dugu. Izan ere, gure ikastetxean herrialde desberdinetako ikasle batzuk dauzkagu. Gainera, beste herrialde hauetako kultura ezagutzea oso interesgarria iruditzen zaigu. Hasteko, 10 minutuko bideo bat ikusiko dugu. Venho à biblioteca porque aqui é meu refúgio de conhecimento e de sabedoria. Liburuak irakurtzera eta entzeko lanak egitera. Orain, Mirek eta Maitek aurkezpen bat egingo digute. Zintu dira, fonkoa, entzitote ziren, zenatutekin eta bat. Gero Maite txinatik datorren inprimak kontatuko dituz. Micro. Algo fuerte.